San Fermin ikastolak lehenengo prentsaurrekoa egin du, 2002ko Nafarroa oinezaren ardura hartzen duela azaltzeko. Pasaren urrian jaso zuten lekukoa Tafallako Garcés de los Fallos ikastolaren eskutik. Prentsaurrekoan ikastolak dituen helburuei buruz hitz egin zuten. Zentzu txikiko ikastetxeak laugarren gela bat zabaldu du bigarren hezkuntza eta horren ondorioz espazio eraso batzu sortu dira. Hortaz, Nafarroa oinez 2012koaren bidez instalakuntzak egokitzeko proiektua aurrera eraman nahi. Logoari buruz azalpena eman zuten, 3 komiki bokadillo eta lema osatzen dute San Fermin ikastolako logoa. Bokadilloetan laburua, bakearen logoa eta bihotza agertzen dira. Lema kolore anitz da. Con el lema Colore Anitz se quiere expresar un recorrido de 40 años de experiencia de la enseñanza en euskera y de la propia ikastola. Una evolución que va de los claroscuros iniciales a la gama de colores que despliega hoy día San Fermin ikastola. Honekin batera, kamisetak eta beste nolako gauzak egiteko, logoaren ideia hartuta, mota askotako marrazkiak egingo dituzte. Funcionará como un conjunto básico, el lema y los bocadillos. Serán diferentes pictogramas los que se incorporen y diferentes imágenes asociadas. Prest daude 2012ko Nafarroa oineza martxan jartzeko.